Iepe, gaurko bideo honetan ikusiko dugu azpitituluekin nola lana egin. Ikusiko dugu nola sortu zerotik azpitituluak bideo batentzat, nola editatu azpititulu batzuk, nola esportatu eta nola txertatu bideo batean azpititulu horiek. Hortarako erabiliko ditugun bi softwareak hauek izango die, Aexub eta Handbrake. Biek ere software librekoak eta interneten erreix lortzeko modukoak. Aexub adibidez Googleen bilaketa egin ezkero lehenengo aukera agertzen zaigu, up to downetik jautsi eta instalatzeko aukera ematen digu. Aexub azpitituluekin laniteko software bat da, bideoa importatu bertara eta bertatik sortzeko azpitituluak, editatzeko, esportatzeko eta bar. Eta Handbrake izango litzake bideo transkodifikadore bat da berez, gauza unitz egin daitezke software honekin, agitz kompletua da, hala nola bideoak ripeatzeko, DVD-ak ripeatzeko bideoak formatuz aldatzeko, eta bar, guk erabiliko dugu azpitituluak behin sortuta bideoari txertatzeko. Erabiliko dugu Handbrake, eta haure mendikan jautsi eta instalatu arazorik gabe, gu hemen instalatu ditugu. Irekiko dugu Aexub, bain esplikatuko pixko bat interfazea eta bar, igual hasi aurretikan bai aipatu azpitituluak normalin olako artxibo arin batian etortzen die, artxibo formatu desberdin haunitz daude, baina igual ezagunena izango litzake .srt artxiboa, eta klik bikoitza egiten baldin modu irekiko liguke ohar blokak, ikusten duzue formatua hau da normalean. Bat, bi, hiru esaldi, zenbagarren esaldia den markatzen digu, esaldi hori hauek izango ziren orduak, minutuak, segunduak eta eunenak edo milarenak segunduanak. Orduan, esaldi hau hasiko litzake 8. segundo eta pikoan eta iraungo luke 9. segundo eta piko arte. Eta hau izango litzake esaldiak bakarrena. Orduan, esaldi bat, bigarrena, hirugarrena ikuste duzu. Hau adidez, baina erakutsiko nondik atera dugu, baina Joker filmaren euskarazko azpitituluak dire, eta ikuste duzute, film oso bat azpititulatzen, denbora desente pasatu norbaitek, 1151 esaldi daude. Orduan, kasu honetan film luze bat denez, lan desente izango luke guk, trailertxo bideo motz batekin egingo dugu proba, baina ikusteko SRT eta normalin azpitituluen formatuak hau izango litzake. Formatua importantea da, SRT-ak formatu hau mantentzia, zerbait aldatzen baldin baduzu hemen, digitoren bat edo gehien bat denbora kodigoetan eta arazoak emango izkitzulako azpititulu horrek. Orduan, azpitituluak hau eta bertzeain bat lortzeko, adibidez euskerazko kasuan, horri ezagunenak izango lirateke azpitituluak.eus, hemen film luzen azpitituluak egongo lirateke euskeraz eta filmazpit baita ere. Hemen ere, filmentzako eta telesailentzako azpitituluak erabilera, hemen adibidez Jokerren sartuko bagina, hemen dago fitxa bat, ze bertsioekin bat etorriko litzaken, Blu-rayak 24 fotograma edo 2376 etortzen dire, DVD-ak 25 fotograma segundoko, gero pixkat ikusiko dugu gai hori, baina importantia da jakitea gehien bat bertsioak fotograma segunduekin duzer ikusia. Eta hemen egongo litzake fitxategia bera. Klikatuzkero, hor ja gorde fitxategia eta listo. Eta filmazpiten, berdin sartuko bagina filma batean, azpitituluak jetxi eta aukera emango liguke honek, hau ikuste duzu beste formatu bada, ASS, baina irekizkero zuzenean irekiko liguke Aexubek. Guk lan ingo dugu beste artxibo batekin, baina bi horri hauek ezagutzeko behintzat. Behin hori ikusita, horixe, Aexub irekiko dugu eta lanean hasiko gara. Hau izango litzake, hasiera batean interfazea antzeko zerbait, honek berezitasunari aipatu, euskaratuta dago software hau, orduan euskaraz erabili dezakegula.
Ikuste duzu bandik bideorik ez dugu, eta azpitituluena lehenengo esaldia dago jarrita, baina utxik. Orduan hasiko gara lanean, ingo duguna da bideo bat ireki lehenengo programara, bideo hortako hemen bideo ireki, eta nire kasuan hartuko dugu bideo bat, pantaiak euskaraz ekimenerako, Biusek egindako trailer bat, ez dela ofiziala, baina Eternals filmaren trailer bat, bideo motz bat, probaiteko. Behin bideoa irekitzen digula, honekin denboran mugituko ginake, eta hemengo ehuneko hau izango litzake zooma edo zenbatera handitu nahi dugun bideoa. Ehuneko 37ekin nire kasuan nahiko izango litzake, referentzia hartzeko eta beste gauzak eroso ikusteko. Txikigua egin daiteke edo handigua. Hori duzuen pantailan arabera eta nola lan egin nahi duzuen, beste 37 terdiakin nahiko nire kasuan. Orduan behin bideoa inportatu dugula, baliteke lehenengo aldian zueri audioana ez agertzia, erabiltzen duzun lehenengo aldian. Instalatzen dugunean, lehenengo aldian, bideo bat inportatzen dugunean, baliteke horrela agertzia audio uinak gabe. Horrek eran nahi du, bideoa inportatu digula, baina gu play ematen badiogu, bideoa bai, baina audioa ez digu erreproduzitzen bideo horrena. Orduan, lehenengo aldian inbar duguna da audioa, ireki audioa bideotik. Eta aukera hau ematen diogunean, irekiko litzaiguke audio forman, edo lehenengo aldian ere, eta izengatik hola dator modu lehenetxian, espektrua agertuko litzaiguke. Bideo honen audioaren espektrua. Lan egiteko ni gomendatzen dut hemendik uina aukeratzea. Erosoa da, hemen ikusteko nun dagoen soinua, nun hasten diren musikak altogo, ahotsak rekonozitzeko eta bar, erosoa uina jartzea espektroa baino, eta hori hemendik egingo litzake. Orduan, hemengo barra honekin mugituko ginake denboran, eta hemengo parametro hauekin neurtuko genuke hau zooma izango litzake, berantz eginezkero urrunduko ginake eta proiektu osua ikusi, kasu honetan hemen dago 2 minutu eta 50 piko, ia 3 minutu irauten ditu bideoak, orduan zooma hola urrundu ingo ginake, gorantz eginezkero hurbilduko ginake, gauza zehatzagoak egiteko honekin jokatu dezakegu, eta honekin izango litzake denboran desente mugitzeko, eta bertze aukera da hemen goitik pixkat polikixigo mugituko ginake. Zooma hurbiltzen bagara desente, honekin manejatzea zail txamarra da, aldaketa nahiko bruskoak ditulako, eta honekin finago mugituko ginake denboran. Eta ondoko parametro hauek izango lirake uinak zenbatera handitu nahi ditugun, erraxago identifikatzeko edo guk neurtu eroso nola lan ingo dugu, nire kasuan hor uste dut nahiko ongi dagoela. Eta baliteke hasieran ere hauek lotuta egotia, honek gara nahi du uina gu jaisten dugun ala volumena ere jetxiko litzaigukela. Baju entzungo genukela, finean. Orduan, hau aukera dago desaktibatzeko eta manejatu alde batetik uinan tamaina eta beste aldetik volumena. Hori ja norberak eroso nola lan ingo duen, horren arabera. Nire kasuan hola utziko dut eta uinak ere hor nonbait. Orduan, hasierara joango gara, zooma pixkatu urrunduko gara. Hau izango litzake, bideoari dagokenean. Hemen hasierara etorriko gara baita ere, eta hasiko gara lanean ikusten nola funtzionatzen duen programak. Igual lagungarri izango da ikustia nola geldituko litzaken ja artxibo bat lerro desentekin, proiektu bat hemen, ingo duguna da hemen ikuste duzute lehenengo lerroa dago bakarrik, hemen joango gara gehitzen esaldiak eta lerroak. Hortarako haian irekiko dugu jokerren hau, irekiko dugu agizubekin ikusteko, hemen gu hor gaude goaindik, orduan joango gara banaka esaldiak gehitzen, hemen bideo aztugu sartuta goaindik, baina ikusteko nola geldituko litzaken gutxi gora bera artxibo bat. Orduan gu hasiko gara, bideoari play eman eta joango gara. Hau izango litzake, zerotik azpitituluak sortzeko bideo honi. Kasu honetan bideoa euskeraz dago,
trailerra gukingo dugu modu erraxa, euskerazko azpitituluak sortu euskerazko bideo bati. Agian ez du zentzu handirik, agian bai sare sozialetara igotzeko, ja nahi balima edo YouTubera edo azpitituluak ja txertatuekin, erabili daiteke. Zentzu gehiago izaten aldu akaso, beste hizkuntza batetik itzultzia euskerara, edo alderantziz euskeraz duzun bideoa beste hizkuntza batera itzultzia, edo guk kasu honetan ingo dugu euskeratik euskerara, modu erraxean iteko. Hasiko litzake bideoa. Duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Hor egongo litzake lehenengo esaldia. Orduan, laniteko modua da, gutxi bera uste dut hemen hastentzela hitz egiten, orduan ezkerreko botoiakin klik bat egiten badugu eta eskubirantz arrastratu hor bi marratxo ateratzen zaizkigu. Marra gorria izango litzake lehenengo esaldi hau nun hasten den, guk marra mugitu dezakegu ero, eta marra urdina non bukatzen den esaldi hori. Marra more hauek dire bideoak identifikatzen du plano aldaketak nun dauden, o programak identifikatzen du bideoan plano aldaketak nun dauden gutxi gora bera. Ez da sobera fiablia ere, baina hemen fundido bat beltzera balima dago nabaritzen du, eta marra more hauek orientagarriak izan daitezke ikusteko non aldatzen den planua. Eta horren arabera, marra kokatzeko, justu aldaketa batak gero izan barrian, aldaketa baino lehen gelditzen bukatzen bada esaldia, txukunago aldituko da. Orduan, hauek aldatzen balima ditugu, izango litzake esaldia justo idatzi bar duguna bain, nun hasi eta nun bukatuko litzaken. Orduan, play oneri ematen baiogu edo barra espaziatzaileari reproduzituko liguke marra gorritik urdinera. Duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Hau pixkat atzeratzen aldugu, horreaino igual, marraino. Eta hasiko gainake, hemengo lauki hau da idaztekoa. Orduan, esaldi hau, pixkat margen gehiago emango diot. Duela 5 urte, uste dut aztentzela. Thanosek, ez dakit nola esaten zuen. Berriro ematen baiogu play, berriro ingo liguke esaldi hori bakarrik. Duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Punto. Ikusi duzute guk hemen idatzi dugu, baina hemen ez zaigu gaindik ezer agertzen. Bai aldiz, hemen, orduan klik bikoitza egiten balimogu esaldian, ja agertzen zaigu eramaten gaitu marra gorrira zuzenean, azkenean hau aparte doa, hemengo markadore hau bideoan aurrera doana edo atzera, ez dugu zuzenean hemen ikusten play ematen diogunean bai, ikusiko genuke, hor dagoen marra txuri hori izango litzake markadore hau non dagoen. Bakarrik pausen dagoenean marra txuria ez dugu ikusten non dagoen. Hori erabilerakin trukua hartuko diozue, baina hasieran igual nasgarri xamarra izan daiteke. Orduan, ahaztu zaita aipatzea marra gorrita urdina hauekin, hasieran instalatzerakoan programa, hau desaktibatuta dator. Horrek zerra nahi du. Nik marra gorria mugitzen baldin badut, mugitzen zait marra bera, baina esaldian nun hasi eta esaldian hasiera izango litzakela marra gorria, ikusten du ez dela mugitzen. 783an dago, eta hau mugitzen badut, segitzen du 783an. Orduan, agitz garrantzitsua da, hau aktibatuta eukitzea. Honek zer egiten du, nik marra gorria mugitzen dudanean, hasiera, honek aktibatuta dudanean, bai mugitu arazten du hasierako puntua. Uste duzu, Orduan, importantea da, hau markatuta eukitzea, guk bai hasiera edo bai bukaera mugitzen badiogu, ikusten zute denborak bai hemen eta bai hemen aldatzen joaten diela. Orduan, importantea, ez dakit ongi zergatik, baina instalatzerakoan uste dut hau desaktibatuta datorrela eta lagungarria da aktibatu eukitzea. Orduan, duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Printzipioz esaldi hau egina edukiko genuke. Ikusten duzute hemen azpititulua agitz txikian daola. Orduan, lanerako erosogo laniteko gehien bat, hemen editatu hontan, hau izango litzake hemen daude tekstu zerak, negerritan, kursiban jarri nahi balima dituguta, eta editatun aukeratu dezakegu lan egiteko letra tipua,
arial nahiko normala da, eta gehien bat tamaina hemen bai afektatuko digu zerara, orduan joango gara tamaina igotzen, probatuko dugu 35ekin, ezarri ematen badiogu, hobeto, pixka gehiago ondituko dugu, 45era, ondo ikusteko, bale, hor nik uste, ja behin ezarrita, ongi ematen badiogu, itxiko litzaiguke, eta ja mendik aurrerako azpititulo guziak tamaina hortan ingo ditu. Baina, azpititulatzerako orduan, arau ez idatzi batzuk daude. Olako esaldi luziak, ez da bat ere erosua begiantzako, ezkerretik pum, hau dena eskubiraino irakurtzia. Hobeto da, bi esaldi jartzia bat bestian gainean edo azpian, begiak lan gutxi goiteko eta erosogo irakurtzeko. Orduan, kasu hontan, duela 5 urte Thanosek, geroia bakoitzan estilo eta gustuen arabera, baina nahi gustatzen zait unibertsoko hemendik moztu biharrian esaldia. Arraro txamar gelditu daitekela, baina Thanosek uste dut hemen egokigoa izango litzakela esaldiantzako moztia unibertsoko gizakien erdia zabatu zuen. Orduan, begiak irakurtzeko errexago lan egiten du, eta normalian gomendatzen da esaldi luziak egitea baino, esaldi horiek moztia bi lerrotan errexago irakurtzeko. Hau hemen egin duguna izango litzake, horrela osua ongo litzake, orduan hurrengo lerrora pasatzeko izango litzake shift zapaldua dugula, enter ematia. Eta horrekin goli guke, hau sortu dela hurrengo azpiko lerrora pasatzea. Emango bagenu, enter shift zapaldu gabe, horrek iten diguna da, esaldi hau ontzat egintzat eman eta hurrengora pasatzen gaitu automatikoki. Orduan horregatik importantea da, esaldi barruan hemen bezala pasa nahi balma dugu azpiko lerrora, enter eta shift. Eta horrek sortuko digu hemengo espazio hau azpiko lerrora pasatzea. Vale, orduan, printzipioz lehenengo esaldia egina izango genuke, da esaldiz esaldi eraikitzen joatea. Bigarren esaldira etortzen bagara, klik bat iterakoan, eramaten digu markadoria justo esaldi horren hasierara. Hemen play ematen badugu. Duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen, baina planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekar. Vale, igual esaldiz esaldi joango gara, bigarrena, enter eman diogunean, ikuste duzute pixkat hurbilduko dut zuma, egiten duna da automatikoki aurrekoa bukatzen den lekuan, marka txuri hau izango litzake aurreko esaldia nun hasi eta nun bukatu den. Hau izango litzake aurreko esaldia, lehenengoa gure kasuan. Eta bigarren esaldia nahiko segidan izango litzake, baina bueltan, ez dakit zer esaten duna, berdina. Ezkerreko botoiakin klikatu, arrastatuko dugu desenteko margena eta zer esaten duen. Baina planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Vale, igual ingo duguna, hori da estilo kontua, gusto kontua, bai komeni da esaldiak azpititulatzerakoan luzeegiak ez izatea, komeni da esaldi motz gehiago joatea jartzen, kasuntan ingo dugu esaldia hemen nola geldituko litzaken. Baina planeta honetako biztanleek keinu bakar... Vale. Honaino ingo dugu. Biztanleek. Eta nola esaldiak jarraitzen duen, 3 punto jarriko dizkiogu. Baina planeta honetako biztanleek 3 punto eta hola irakurtzerakoan edo bideo ikusterakoan badakigu esaldi horrek segitzen dula. Vale? Orduan printzipioz, hau ja egina izango genuke, enter eman eta 3. joango litzaiguke. Vale? Baina planetako biztanleek eta bain esaldiak segituko luke, printzipioz hor jarraian, hori ja estilo kontua ere bai, batzuri gustatzen zaie guztia hemen tartetxo bat beti beltzean esalditik esaldira, beste batzuri jarraian, hori ja estilo kontua, zuek erabilerakin, zuek aukeratu zen nahiago duzuen. Hau luzatuko dugu, uste dut onaino edo erraten zula esaldia. Keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Vale. Zanleek, orduan hemen segituko luke, keinu
batekin bueltan ekarri zituzten. Punto. Importantea da beti esaldi bakoitzean egon behar du edo punto bat, edo koma bat, edo 3 puntuak, edo solte esaldi bat, berez ezin da jarri, edo ez da komeni jartzia. Orduan beti jakiteko koma balimada esaldia horrek segituko dula, esaldia bukatzen bada punto edo dena delakoa. Eta hemen berdin ikuste dut esaldia luze xamarra dela, igual moztu dezakegu bitan keinu bakar batekin, hemen ingo genuke honera ekarri zentratua gelditzeko separatzerakoan, shift eta shift zapalduakin enter. Eta txukunago gelditzen da, eta errexago nik uste irakurtzeko keinu bakar batekin, bueltan ekarri zituzten. Esaldi hau ere egina izango genuke orduan, enter ematen badiogu, enter bakarrik, pasako litzake urrengo esaldia itera. Ikusiko dugu nola doan bideoa, klik bat eginta, pixkat atzerago botako dugu ikusteko nondik datorren bideoa, eta nola gelditzen ari zaigun. Duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen, baina planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Bapateko itzul. Nahiko ongi da. Ikusten duzuenez, denbora eskatzen duen lan bat da, azpititulatzea. Esaldi joan behar duzu, denborak zehaztu, ez da lan bat erresa da, baina lana eta denbora eskatzen du. Orduan, nik zatitxo bat ja azpititulatua dut, hau izango litzake, ez denbora gehiagi galtzeko. Orduan, hau izango litzake, zerotikan azpitituluak nola sortu bideo bati. Demagun 2 minutu da piko erauten dula, ja artxiboa egina balin bagenun, izango faltako litzai gukena da, exportatu edo nola gorde SRT artxibo hau edo azpitituluen artxibo hau, eta gero ikusiko genuke bideo bat txertatu zuzenean edo zer egin nahiko genuken. Orduan, ja behin demagun bukatua dugula azpititulatzez eta exportatzeko prest dagoela, orduan egingo genukena izango litzake hemen agiria edo artxibotik exportatu azpidatzea. Gorde izango litzake gordetzeko proiektua. AXSub barruan, ikusiko dugu, nola galdituko litzake, baina .ass izango litzake proiektu bezala gordetzeko, gero editatzen segitzeko AXSubekin urrengo batian. Guk nahi duguna da ja exportatu artxibo horiek, orduan agiria exportatu, eta hemen gero ikusiko dugu frame neurria eta bar, baina printzipioz ezer ikutu gabe, aukeratu beharko genuke ze kodekin, ikuste duzu pila daude, UTF-8 da estandar nagusia, orduan horixe aukeratuko dugu, berez lehenetxea hori dator, eta exportatu aukeratuko genuke, eta baina aukeratuko genuke nora exportatu, eta hemen ze formatutan. Ikuste duzute formatu desberdina daudela, aipatu duguna ezagunena edo gehien erabiltzen dena .srt izango litzake, orduan behin hau aukeratuta, jartzen badugu forroga eta mai gainera gorde, eta horrekin ja exportatuko digu, hementxe dago SRT formatu hau, o SRT artxibo hau, orduan klik bikoitzain ezkero blokarekin idekiko liguke, eta hau ikusi dugu 3 esaldi dire bakarrik, baina ikuste duzute mantentzen dula lehen aipatu dugun formatu hori, denborekin eta esaldiaren zenbakiakin eta bar. Orduan hori izango litzake, zerotik nola sortu azpitituluak. Ikusiko dugu baita ere, ja sortua dauden artxibo batetik, azpititulua ja film osoana sortua dauna, nola editatu nahi badu gure bai. Demagun denborak ez digutela koinziditzen, hasieran gu lortu dugun bideoak 2 segundu atzera inbarra dula denak, da holako ez dakize banatzaileen iragarki bat aurretik jarrita, eta ez digu koinziditzen justo bertxiboakin. Hortarako erabili dezakegu AXSub ere bai. Behin artxiboa hemen dugula, errango genioke ireki honekin, AXSubekin, eta aipatutakoa. Jokerrena izango litzake, hemen denbora guziekin eta bar. Ez dut aipatu, hau eta nahiko importantia da, hemen ikuste duzu batzuk gorriz daudela, gorri intentsitate desberdinekin zenbakiak, hau da segunduko zenbat izki ditun esaldi honek.
eta zenbat eta izki gehiago euki, orduan eta korrigoa agertzen da horrek eran nahi du, orduan eta zailagoa dela irakurtzea esaldi hori. Ze denboran, adibidez hemen, segundo bat baino gutxion, esaldi nahiko luzia dago, orduan esate ditu kontuz, hau nahiko zaila izango da irakurtzeko. Denboran, hemen adibidez 3 segundotan esaldi hau, asko zerrexago irakurtzen da. Orduan hau orientagarria izan daiteke, azpititulatzen ari garenean gehien bat, ikusteko luzeegia balin bada, ez dakit, 30-tik gora, igual komeni da 2 esalditan banatzia edo dena delakoa. Orduan hemengo zenbaki hauek eta kolore hauek jakiteko zer diren. Orduan, demagun, aipatu duguna, denborak aldatu nahi ditugula, hau hasiko litzake lehenengo esaldia 8. segunduan, eta demagun, aipatutakoa lehenagotik zerbait dagoela iragarkin bat edo dena delakoa, eta jarri nahi dugula hastia 5 segundo berandugo. Orduan, hemen agizubek duen aukera bat, izango litzake hemen denborapena menuan, aldatu denborak, eta hemen esango genioke zenbat denbora aldatu nahi dugun, aipatutakoa, orduak, minutuak, segunduak, 5 segundo nahi dugu atzeratu. Eta hemen alderan, ez dakit, nire logikan arabera behintzat, alderantzi ziten du. Osea, guk atzera markatuko bagenu, aurrera ingo liguke. Orduan markatu behar da aurrera. Ez galdetu nire logikan arabera behintzat alderantziz dago, baina bueno, orduan aurrera markatuko dugu, egin nahi dugula 5 segundo, eta hemen aukeratzen dugu lerro guztiak, edo baliteke igual zati bat bakarrik atzeratu nahi izatea, eta orduan aukeratze ditugun lerroa bakarrik, edo aukeratzen dugun lerrotik aurrera. Kasu honetan, lerro guztiak, gara nahi du, esaldi guztiak ingo lituzkela atzera 5 segundo, eta hasiera eta amaiera denborak, izango litzake logikuna, esaldi osua atzera egitea, edo hasiera denbora bakarrik, edo amaiera bakarrik. Gure kasuan horrela ingo dugu. Behin aukeratuta ongi ematen diogu, eta orduan, 5 segundo atzera indu. Ikusi duzu, aurrera zagon markatuta, baina atzera indu. Nire ustez, alderantziz dago jarrita, baina hola ikasi dugu, eta listo. Orduan ikuste duzue, denak egin du 5 segundo atzera. Eta honekin errexagoa izango litzake, behin bideoa inportatua dugula, sinkronizatzea dena. Banan esaldi bakoitza aldatzen joan beharrean. Orduan, denborak aldatze hau, ikuste duzue momentu batean dena aldatzen du, eta orduan honekin sortuak ditugun azpititulu batzuk sinkronizatu ditzakegu bertze bideo batekin. Eta leheno hasieran aipatu dudana zenbat frame segundoko datorren bideoa. Aipatutakoa Blu-rayak, hemen azpitituluaken ikusten duzue, bat etorriko dira bertsio hauekin, horrek erran nahi du Blu-raytik ripeatutako bideoak, 24 fotograma segundoko izaten normalian, DVD-ak beti 25. Orduan hor arazoak izan ditzazkegu. Baldin badugu bideo bat DVD-tik ripeatuta, printzipioz artxibo hau ez litzaiguke ongi etorriko desinkronizatu ingo zielako denboran. Orduan hortarako AXubek ere ematen du aukera bat, eta azalduko dizuet. Hemen, demagun atzerengo dugu, Ctrl Z, berriro, hau da artxibo originala zetorren bezala, 8 segundotik hasita. Orduan, exportatzeko momentuan, hemen dago eraldatu frame neurria. Hau dago, esan dugu, 24 fotograma edo normalian Blu-rayak 23.766 etortzen dire, edo 24, baina orduan, printzipioz horrela dago, baina guk nahi dugu irteera izatea 25 fotograma segundorako aipatu duguna. DVD-ko bertsio bat dugulako eta 25 fotograma segundora dator. Orduan, hemen exportatzen balin badugu 23 eta pikotik Blu-raytik DVD-ra, ematen diogu berdina UTF-8 exportatu eta aukeratzen dugu nora. Eta jarriko dugu Joker 25 FPS. Eta SRT baita ere, eta gorde. Orduan, hemen exportatu digu eta berez denborak desberdinak izan marko lukete. Ikusiko dugu Jokerrena, berez 8:44an hasiko litzake Blu-rayko bertsioa eta
hemen, 8:80 ikusten zuela denborak aldatzen joaten dira, 10:13 eta hemen 10:36. Hasieran ez da desberdintasun handia, baina claro, azkeneko esaldira joaten baldin bagara, hasiko litzake 1:48, 1:44, eta hemen 1:53, hemen ja ikusten duzu 5 minutuko aldea daola. Orduan, FPS edo frame segunduko baloreak aldatzeko ere balioko liguke programa honek, AXUbek. Vale? Bueno, hori aipatzearren. Orduan, apurratuko gu. Vale. Ikusi dugu nola sortu eta nola editatu azpitituluak, nola editatu, hau, erraixa izango litzake, demagun esaldi batzuk aldatu nahi ditugula, esaldi aukeratu eta hemen aldatzea izango litzake. Ez du beste misteriorik eta gero hemen dikan berriro esportatu eta listo. Ikusiko dugu behin azpitituluak prest ditugula nola txertatu bideo bati eta hortarako hasiko gara erabiltzen Handbrake. Vale? Demagun trailer honi nahi izkigula txertatu, hemen dago ez bideo osua, baina behintzat minuto bat inguru edo azpititulatu dut Eternalseko trailerra, orduan demagun nahi dugula bideo neri txertatu azpitituluak horrela igotzeko nunbait. Orduan, hortarako Handbrake hasiko gara erabiltzen, borratuko hendik, eta Handbrake irekiko dugu, klik bikoitzain da. Vale, Handbrake ez dago euskeratuta, orduan erabili izakezu inglesez dator berez, jarri daiteke gaztelera ere nahi izan ezkero guk holaxe erabiliko gu inglesez, orduan esaten digu edo onera arrastatzeko artxibo bat, edo hemendik ireki, egingo dugu Eternals hartu bideoa, eta bertara sartu. Vale, orduan, pixkat interfazea esplikatzeko, pestaina desberdinak daude bertan, hau izango litzake laburpena edo, pixkat dena agertuko litzakena, ze kodeka, zenbat fotograma segunduko ditun, eta bar, hemen preview batzuk, irudi batzuk, hartze dizu, fotograma batzuk bideotik, eta aukeratu beharko genuke, kasu hontan ze formatura exportatu. Hau MP4ean zegoen, kasu hontan ere MP4 exportatuko dugu, baina baitu bertze formatuak ere, weberako jarriko dugu optimizatzeko, eta ikusiko ditugu bertze pestainak. Dimentsioana, hemen reeskalatu nahi balin badugu edo, printzipioz automatiko aukeratzen balin badugu, modu automatikoa ongi egiten du, eta ez du gehiago sakonduko, filtrotan ere berdin modulen etxian uzten badugu dena, ongi egingo luke. Hemen bai, pixka sakonduko dugu gehiago, hemen bideoko aukerak izango genituzkelako, ze kodek erabili nahi dugun, gaur egun sarera igotzeko eta gomendagarrina eta estandar nagusia H264 izango litzake, orduan mantenduko dugu H264, hemen ikuste duzute gero exportatzeko edo kodifikatzeko orduan, aukeratzen bali duzute tarjeta grafikak lagunduta, azkarrago ingo du dekodifikatze hori, gure kasuan aukeratuko dugu normala, baina jakin hemen tarjeta grafikoa agertzen bat daizu dela, gero exportatzeko orduan, tarjeta grafikoaz laguntzen dela softwarea. Guk normal aukeratuko dugu, frame tasa aukeratuko dugu jatorrizkoan berdina mantentzia, eta hemen kalitatea, zenbatera nahi dugun exportatu. Aukeratu dezakegu honekin, markagailu honekin, edo kalitatea jaitsi, edo igotzen joan, hemen ikustu duzu, hau zantzet, placebo dirudi zenbatetak gehiago igo, orduan eta hobeto ikusiko dela bideoa, eta hori ez da hola. Ja puntu batetik aurrera, bitrate, tasa edo zenbatetak gehiago igo, ja bideoa aizatzen ari gara, edo puzten ari gara, eta emaitza ez da nabarituko. Horregatik placebo esatu, onaino iristen bali mazara, ez du ezertarako balio, orduan zenbat eta gehiago igo, ez dula zertan hobeto ikusi puntu batetik aurrera. Orduan, egin dizakegu honekin kalitatea aukeratu, edo zehatzago nahi balin badugu bitrate edo kilobatio segundoko aukeratu. Hemen ikusiko dugu, saiatzeko ez galtzen propietateetan zenbateko tasa duen,
hemen bitrate data 2800, vale, 3000 inguru dago, guk ere 3000 ingurura esportatuko dugu. Ez, printzipioz, beti galduko dugu kalitatea zerbait, berriro kodifikatzerakoan, baina saiatuko gara gehiegi ez galtzen behintzat. Hemen bi pasada egin nahi ditugun edo bakarra, normalean beti denboraz larria biltza, bakarrakin ingo dugu. Eta hemen ere, zenbat eta azkarrago egin, orduan eta gehiago pisatuko du bideoak eta printzipioz okertxio egingo du. Orduan beti komeni da, hemen esatizue, saiatzeko poliki egiten, orduan, utziko dugu medium batian. Eta hemen aukeratuko genuke nora gorde. Produce emanezkero, aukeratuko mai gaina, eta bideoa, nire kasuan ja azpititulatua egin dut, baina, bi jarriko nioke, non gorde, orduan, bideoan pestaina ja hor utziko genuke, eta audioan, printzipioz dator estereon, bi kanalekin, 253, guk ingo dugu ere estereon, 256 da 0 hurbilena, hor txingo genuke. Audioan ere, hola utziko genuke, eta hau da pestaina importantia gure kasuan, azpitituluekin lanean ari garelako. Hemen ikuste duzue, ez dago bideoak berak, ez dakar azpititulo pistarik. Orduan, pista hau ezabatu ingo dugu. Eta hemendik gehitu indiezaiokegu guk sortutako SRT artxibo horietako bat. Orduan, tracks hemen importatuko genuke subtitulua, eta kasu honetan aukeratuko genuke trailerra Eternals, nila inda dudan hori, ireki erango genioke. Orduan ja hemen, honek gehitzen dio bideoari azpititulu artxibo hori. Aukeratu dezakegu hizkuntza den, euskeraz, UTF-8 erabiliko dugu baita ere, eta hau importantia da, burn in markatu edo ez. Burn in erran nahi du bideoan erre azpitituluak txertatu nahi ez ikusteko moduan. Hola esportatuko bagenu, start emango bagenioke, ingo ziguna da bideoa, azpitituluak erreakin. Aldiz, hola esportatuko bagenu, erre gabe, izango litzake bideoa esportatuko liuke MP4 hontan normal, baina metadato bezala edo azpitituluak aktibatu eta desaktibatzeko aukera izango luke. Orduan, printzipioz burn in emango jogu ikusteko nola gelditzen den txertatuakin eta ezin dira desaktibatu eta jazta. Orduan, printzipioz aktibatu eta desaktibatzeko bezala jartzen badugu, hemen izendatu dezakegu ero VLC edo reproduktorian ze izena nahi dugun agertzia azpitituluari, logikoa da hizkuntza agertzia euskara. Eta hemen kapitulo, film oso bat balima da, igual kapituloa daude kasu honetan, kapitulo hori gabe azpititulua datuko genuke. Estudia honekin ja pestaina guzia ikusi ditugula, nora eksportatu aukeratuko genuke, eta kasu honetan aukeratu du azpitituluen SRT hori izatea erre gabe. Jarriko dugu erreta, ze beste bat uste dut intu dela erre gabe, orduan erreta jarriko dugu. Eta behin dena prest dugula, start emango genioke, eta hasiko litzake kodifikatzen. Hemen ikusten dugu, eunekoa, nahiko azkardua, zenbat frame segundoko ari den kodifikatzen, eta programa honek dakan bertze alde honetako bat da, bideo egin da honean, ja zer egin nahi dugun. Ez errez egin, eta beriola geldituko litzake, handbrake itxi, edo itzali, sesioa bukatu, hibernatu, nahi dena ematen du. Kasu honetan guk jarriko dugu do nothing, eta listo. Orduan bitartean, ikusiko dugu nik hemen eksportatu dut, uste dut, ikusiko dugu, txikiago ingo dugu. Duela 5 urte, Thanosek. Printzipioz, hau dago azpitituluak burn in edo erre gabe. Hemen dago azpitituluera joaten balima gara, hau VLC reproduktoria da, azpitituluen pista, hementxe aukera egongo litzake euskara aktibatzeko, eta orduan unibertsoko gizakien erdia ezabatu. Ikusten dire azpitituluak, baina hemen dugu erre gabe aktibatu edo desaktibatzeko aukera. Desgaitu ematen baiogu,
zuen. Baina bideoa garbia geldituko litzake. planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Bapateko itzulera horrek. Vale. Orduan, hemen ikusten dugu, hau izango litzake erregabe aukera aktibatu edo desaktibatzeko, vale? Eta hemen bukatu du, orduan hau izango litzake bertze aukera, erreta, artxiboak, bai? Osea, azpititulua barkatu. Duela 5 urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Orduan, hemen ikuste duzu, ez dagoela aukerarik Keinu bakar aktibatu edo desaktibatzeko. Erreta ekartzen ditu eta punto. Orduan, jakiteko handbrakeek emate ditula bi aukera horiek, vale? Azpitituluak segun zer nahi dugun, ekartzeko, aktibatu desaktibatzeko aukerakin edo gabe. Vale? Hori izango litzake printzipioz lan egiteko modua azpitituluekin. Espero erabilgarri izatea bideotxo hau eta hurrengoan gauzak gehiago azaltzen joango gara. Venga, segi bizkor!